Lehen aurkezpenean esan dudan moduan, lehenengo atal honetan proposatu nahi izan dugun ariketa, ba, ez, migrazioaz eta migrazioaz eta hitz egiten dugunean, orokortasun askoz, aurre iritzi askoz eta estereotipo askoz hitz egiten dugunez, ba, honen guztiaren konplexutasunean pixka bat arakatzea, eta jakitea, ez? Irudi orokorrekin tratatzen dugun horren oinarrian, ba, pixka bat arakatzeko ariketa eskatu dugu Arkaitze Fulua Onde ikuspegi zera ez migrazioaren ideatekiko ikerlari eta EHUko irakasleari. Eguzkiri paraleko begirada eskatu berien eta Arkaitzi, ba, bueno, ba, Ego Euskal Herrian ze gertatzen ari den adieraztea, ba, hain zuzen ere, hobeto uler dezagun aurre iritzi eta estereotipoak eraisten lagun diezagun eta egin beharreko lanak aliketa ondoen egin ditzagun. Beraz, nahi duzunen, eskerrik asko. Bai, etorkinen harrerarako gakoa den elementua delako, baina baita ere gure hizkuntzaren biziraupenerako elementu gako bat delako, ez? Eta uste dut aldaketa asko eman beharko direla urrengo urteetan, ez? Nik bueno, Eguzkik oso bueno, aurkezpen interesgarri egin du, ni bueno, datuak ekarriko dizkizue, bale, beste ikuspuntu batetik egin dute aurkezpena, baina bukatzeko, ba bueno, hausnarketa batzuetarako gako batzuk plaza mai gainean jarriko ditut, ez daukate erantzun askorik, baina gutxienez hausnarketarako elementu batzuk ekarriko ditut. EAEko eta Nafarroako datuak ekartzen ditut, EAEko datuak gehiago ditugu, zetik ikuspegin gehien bat EAEko informazioa landu egiten dugu, baina Nafarroako datu batzuk ere ekartzen ditugu. Azteko, etorkina, migrazioa, migrazio mugimendua, jakin bat dugu nola materari diren migrazio dinamika, zenden Euskal Herrian daukagun migrazio dinamika. Gehien bat, eta bat nator Eguzkik esan duenarekin, etorkin kontzeptua, atzerritarren kontzeptua, Euskal Herria bera osotasunan hartzen baldin badugu, bai, Baionako pertsona bat ona baldin badator, nire estadistiketan atzerritar bezala agertuko da. Baina baita ere, esan behar dut, kuantitatiboki ez duela horrelako pisu esanguratsua. Baina uste dut, beharrezkoa dela estadistika propioak garatzea, bai? Eta hor, bueno, hor ekarri nahi dut, gaindegiak egin izan duen lan izugarri hori balioan jarri nahi dut, eta uste dut baitere gure erakundeek horren inguruan, ba, bueno, osnarketa egin beharko luketela, eta lanketa egin beharko luketela, beste gure nazioa oinarri hartuta estadistika propioa garatzeko. Hor, oharra utzi egiten dut, bai? Bale, hau da daukagu migrazio, hau da daukagun emigrazio dinamika, bale? Hemen daukagu 2003-2003, bueno, hau da ikuspegiko 20 urte bete egin ditu, bai, eta 20 urte hauetan, ba, bueno, EAEko gizarte zen aldatu egin dut, ikusi dugu. Hemen ikusten duguna da, lehenik eta behin, ba, 2003-an, bai, atzerrian jaio Espainiar estatutik kanpo, ez Euskal Herritik kanpo, baizik eta Espainiar estatutik kanpo jaiotako populazioa, erroldatutako populazioa, 76.000 pertsona ziren, eta gaur egun 274.000 pertsona dira. Esan dezakegu 20 urtetan 200.000, bai, 200.000 pertsona etorri direla ona bizitzera. Ez dira etorri lan egitera. Bai, etorri dira lan egitera, baina etorri dira bizitzera. Eta ustut hau, ondo ulertu behar den elementu bat dela, hau da, migrazioa, beste eta ikuspegi funtzional bat gailendu egiten den gure gizartean, eta gainera ikuspegi funtzional hori ona den eta oso ondo funtzionatzen duen migrazioaren fenomenoaren legitimazio soziala indartzeko, baina migrazioa ez da lanera datozen pertsona batzuk gu egin ez nahi ditugun lan horiek egitera,
edo emakume migratzaileak ez datoz ba, gure semea, gure gurasoak zeintzera eta gu ez ditugun umeak izatera, edo gure pentsioak, ez? Funtzionalitateen oinarritzen den. Bai, horrek dira eraginak, horrean migrazio dinamikak sortzen duen eragin bat, baina onatu zen pertsona bizitza proiektua garatzera datoz. Berrein lurralde, eta uste hau, kontzeptualki garrantzitsua den gauza bat eta asko gustatzen zaita azpimarratzea, bizitza proiektu bat. Bizitza proiektu bat azten dugunean, bai, bizitza proiektu baten oinarria lehenik eta binda, oinarrizko bizi baldintzak izatea. Hau da, diru sarrera batzuk izatea, etxe bizitza bat izatea, jatea, gauzak erostea, baina gero baitere da, parte hartzea da, aizialdia dira, erlazioak, bai? Eta zeharkakotasun edo integraltasun horretatik guztut begiratu behar diogula migrazio edo etorkinen egoerari. Ez bakarrik lanera datozen pertsona batzuk, baizik eta bizitza proiektu integral bat garatzera datozen pertsona batzuk. Bueno, ikusten duguna da, zerka azaltzen dugu gure migrazio prozesua, bueno, adatu hauek EAEkoak dira, baina Nafarroan dinamika oso antzekoa izan da, naiz eta beste zifra batzuk egon daitezken, ez? Esan dezakegu, lehenik eta behin, gure migrazio dinamika, gure dinamika ekonomikoak azaltzen duela. Eta hemen jarriko bagendu barne produktu gordinaren bilakaera, ikusiko genuke ekonomia gorantzuanean, migrazio gorantzuazela, ekonomiaren gainbera dagoenean, gainbera dago, ekonomia berriro gora doanean, gora doa, COVID altzen denean, jisten da, eta post-COVID garraian gaudenean, berriro azten da. Orduan, lehenik eta behin, hori, hau da, ez dira, ez gizarte laguntzak, ez dakizer gauzak, argi dagoena da, efektu makroa, bai, azalpen makroa, ekonomia dela, ekonomiaren garapena. Horretaz aparte, beste elementu batzu daude, konplizua delako, bai? Pos batzuk datoz familiarra dituztelako, beste batzuk datoz errefusiatuak direlako, beste batzuk datoz, pos agian horbait, bai, esan diolako, hemen laguntza soziala dodelako, eta bizitza proiektu bat garatzeko laguntza eta ongizate bat dagoelako, danaterik egon daiteke. Arrazoi asko. Baina arrazoi nagusia da, gure ekonomiak aurrera doan inean, migrazio fluxuak gora inte jarrituko dutela. Eta datu edoek esaten diguten beste elementu bat, ikusten baldin bagu 2023ko datua, izan da, serie honetatik urte batean izan dugun askunderik handiena. Hogeita lau mila pertsona etorri ziren bakarrik EAera, bai, urte bakar batean. Segurazki, hemen ikusiko dugu zelan, ba bueno, COVID-a gertatu ez balitz, bai, ba segurazki hor tendentzia antzeko izango ditzatekela, bai. Orduan, ze migrazio daukagu, ba bueno, nahiz eta Zeuta eta Melilla begiratzen dugun, nahiz eta Kanaria irletara begiratzen dugun, ba, etortzen den jende gehiena, Barajasetik etortzen da. Eta hori ikusiko dugu ondoren, zeratik, gure migrazio fluxu nagusia Latinoamerikarra delako, eta horiek ez dira Kanaritatik heltzen. Bai? Baina, beste elementu bat, eta gero garatuko da izango da, azkenean migrazio fluxuak anitzak direla, eta nahiz eta talde nagusi bat egon, edo dinamika nagusi bat egon, nagusitasun horren azpian badaude taldetxoak eta egoera espezifikoak. Bai, oso ezberdinak izan daitezkena. Eta askotan, hori da, migrazio errealitatearen eta niztasun honen kompleksutasuna. Eta nuzte dudana da, hizkuntzaren gaia lantzen dugunean, kompleksutasun hau ondo ulertu egin behar dela. Oso ondo ulertu egin behar dela. Arazo eta problematika ezberdinak ditugulako. Hemen ikusten dugu, zein da gure fluxu nagusia, Egoamerikakoa, bai? Egoamerikako tendentzia oso argia da, gero Afrika, gehien bat Magrebetik, baina baita ere Saharazpiko Afrikarrak, eta azken urteetan, Erdialdeko Amerika edo Karibe. Gehienak, gaztelera daukate hizkuntza bezala. Eta gaztelera, pentsatu ezazue, etorkin baten ikuspuntutik, emigratu egiten duzula, eta hizkuntza, joaten zaren, estatu horren hizkuntza, zure hizkuntza berdina dela. Hori da, horrek asko egiten du, zetik segurazki, nora emigratzeko, erabaki hartzerakoan horrek pisu handia izan du. Zeratik Ekuadorreko pertsona bat ez doa Dinamarkara.
edo alemaniarra, badoazela, badoazela. Baina zerraitik gehien badatoz Espainiar estatura. Zerraitik gehienak, migratzaile gehiena Latinoamerikara, Latinoamerikan, Latinoamerikako herrialden artean mugitzen dira. Zerratik Afrikar gehienak, Afrikar herrialden artean mugitzen dira. Ba, bizitza proiektu hori garatzeko aukeren artean, edo elementu nagusien artean, hizkuntza delako. Hizkuntza delako. Bale. Eta gero badago beste elementu bat, eta gurean kontutan izan behar duguna, eta da genero desberdintasuna. Eta zerratik esaten dut hau. Guamen daukagun perfil nagusia delako emakume latinoamerikarra. Emakume latinoamerikarra esaten dugunean, esaten ari garena da, ikuspuntu interseksionala baitere kontutan izan behar dugula. Zertan lan egiten duten, zertarako dakate denbora, eta zertako, zer daukate denbora egiteko, eta zer ez daukate denbora egiteko. Zaintzen sektorean lan egiten dute, etxeetako zerbitzuak, prekarietatea, eta ordu asko, eta ordu asko lanean, denbora. Denboraren kontua gero aipatu egingo dut. Eta hemen ikusten duguna da, badela, Ego Amerika, Ipar Amerika, Europako gainako herrialdeak, Latinoamerikarrak dira, gehien bat, eta erdialdeko Amerika, eta gero ditugu beste batzuk maskulinizatua, bale? Gehien bat, pues, Asia eta Afrikarrak. Bai? Nafarroan, ba, Nafarroan ikusten baldin badugu tendentzia nahiko antzekoa da, bai? Bilakaera, migrazio kopuraren kopura nahiko antzekoa da, 120.000, bai? 120.000 pertsona atzerrian jaiotakoak, bai? Eta dinamika antzekoa, bai? Ekonomia gorantz jo duenean, gora egiten du, eta bar. Jatorriak, ba, jatorriak baita ere, claro, kasu honetan EAen portzentaia, bai, EAeko portzentai orokorra, kolektibonek suposatzen duen portzentai orokorra, 12,4 da, Nafarroan 17,9. 17,9, bai? EAen baita ere ezberdintasunak ditugu, Araban 14%, Bizkaian 11%, Gipuzkoan 12%. Eta azken urteetan, naiz eta Araban beti portzentaia altuago izan den, bai, azken urteetan Gipuzkoan hazkundea handiagoa izaten ari da. Normalean zen Araba, gero Bizkaia eta gero Gipuzkoa, orain da Araba, Gipuzkoa eta azkenik Bizkaia. Eta hor segurazki dinamika ezberdinen artean Bidasoako mugan gertatzen ari diren element, ez? Hor, trantzizioan etorkinen errealitatea kontutan hartu beharko ditugu. Perfila, ba, bueno, zelan da, Nafarroan ere bai, nagusia Amerikarra, baina Afrikarren pisu handiarekin. Hala ere, hizkuntza hitz egiten baldin badugu, eta euskaraz hitz egiten baldin badugu, euskararen kartografia kontutan hartu behar dugu. Eta euskaren geografia kontutan hartu behar dugu. Gure egoera disglosiko batean dagoen hizkuntza bada, eta lurralde desberdintasun itzelak dituen hizkuntza bada, bai ikuspuntu soziolinguistiko batetatik, baina baita ere ikuspuntu politiko eta administratibo batetatik. Bai? Eta hori gehien bat ikusten du Nafarroan, bai? Hiru eremu linguistikoak eta bar. Bueno, goazen ikustera, zetik ikusiko duguna da, emigrazioa ez dela lurralde guztian modu berdinean banatzen. Ikusiko duguna da, zelan lurraldean kontzentrazio desberdin maila desberdinak ematen diren, eta baita jatorrien artean desberdintasunak ematen diren. Orduan, ez da berdina, ez da berdina. Gaztelera hizkuntza daukaten jatorri asko dagoen lurralde bat, edo frantsesa, edo arabiera hizkuntza nagusi bezala daukaten etorkin asko kontzentratu dauten lurralde bat. Horre egin beharreko hizkuntza politika desberdina izan beharko da, gutxienez. Zer ikusten dugu? Ba, bueno, hemen daukaguna da, atzerritar jatorriko biztanleria, bai, biztanleria osoarekiko duen pisua. Horren zer ikusten dugu. Nunko portzentaia altuena Gasteizen, bai, eta hau da eskualdeak eta kuadrillak dira. Ados,
daukaguna da Gasteiz, Bidasoa Behera, gero daukagu Bilbo Handia, Donostialdea, Deba Behera, Goierri, Arabako Lautada eta Guardia eta Arabako Herriosa. Horre ematen dira portzentai altuenak. Horre ematen dira portzentai altuenak. Eta gero etortzen dira Gernika, Lumo, Markina, Ondarroa, Durangaldea, Arratian, Nerbio, Itebea, Garai, Aurola, Kosta, Tolosaldea, euskara presentzia handia duten guneak. Zein izan da bilakaera? Bilakara, ikusten dugun bilakara da, mila beratxeron da, datu guzti hauek ikuspegiko web horri aldean topaldu ditzazkezue, bale? Ikuspegiko web horri aldean egu hiru hilabetero begiradak argitaratu egite ditugu, begirada txosten batzuk dira, eta hau da txosten eskualdeka eta kuadriaka egin dugun analisi bat, bale? Zortzi horri aldea dira, orduan nahi baldin bau zuen gure web horri aldera zartu, eta bertan topatuko zue informazio zehatze guztia, bai mapa hauek, taula hauek, eta bar. Alere, informazio gehiago nahi baldin bau zuen, ikuspegira idetzi dezakezue, eta gu informazio hori pasatu aldi zuegu, bai? Bueno, hemen zer ikusten duguna, hemen ikusten duguna zelan, pues, Araban, bai? Araba izan da historikoki, pues, 2004 hartzen baldegun badugu referentzia bezala, pues, Arabako mendialdea eta Gasteiz zirela gehien bat, 2004an pisu handian azaukatena, pero, pues, bueno, Markina, Ondarru, zer agertzen da hemen lehen sektorea? Bai, 2004an urte horretan lehen sektoreak pisu handia zaukat. Ikusten duguna da, 2019tik aurrera, hori ja aldatzen azten dena, bai? Araba mantendu egiten da, Añana pisu hartzen du, Guardiak pisu hartzen du, Gasteiz jarraitzen du, baina bapatean Gipuzkoa pisu hartzen du, Bidasoak pisu hartzen du, Gipuzkoako beste eskualdeak pisu hartzen dute, eta Bizkaian ere bai. Hau da, ikusi egiten duguna da, migrazio askunea ematen dena enean, azken hogei urte hauetan, hasiera batean, lurralde zehatz batzuetan, kontzentrazioak ematen ziren, baina denbora aurrera joan ala, lurraldean zehar banatu egiten. Eta da, normalean gertatzen den prozesu bat, toki guztietan gertatzen den prozesu bat. Migrazio prozesu berri bat jasaten duten herrialdea, edo hiriak hasieran esan ate batzuk daude, migratzaileak auzo batzuetara da, baina karo, migrazioa gora doan einean, migrazio hori lurraldean zehar banatu egiten da. Eta jatorriak ere desberdinak dira. Jatorriak desberdinak dira. Ikusten duguna da, bai, Gasteizen latinoamerikarrak 148 dira, bai, baina Guardiako Herriosan Afrika magrebtarrak 144. Arabako Lautada magrebtarrak 129, Añaran 129, Bizkaira joaten baldin bagara, Bilbo aldian zer daukagu latinoamerikarrak 149, Plentzia mugian 148, ala ere, joaten baldin bagara, arratiara, eukagu, 141 dira latinoamerikarrak, baina 127 magrebtarrak. Orduan, hemen ikusten duguna da, ez dela berdina, eskualde batean daukagun errealitate sozio, etorki migrazioak daukan hizkuntza errealitatea ez dela berdina, eskualde batean, edo beste batean. Eta eskualde horiek oso bata bestearen alboan daude. Orduan, konplexutasuna ulertzerakoan jatorria kontutan hartu behar ditugu. Nafarroa. Nafarroan antzeko gauza gertatzen da. Lehenik eta behin, Nafarroan ikusten duguna da, bai, non ehuneko 118 bat da portzentaia, baina ikusten duguna zelan, non ematen da kontzentrazio handiena? Hegoaldean. Tuteran 122 eta Faia eskualdeak dira, bale? Tuterako eskualdean 122 eta Faiako eskualdean 118, Iruña eta Iruñarria, hiriburua, bai, 118, horrela zer ikusten dugu, gehien bat kokatu egiten dela, Iruñarriatik, bera. Eta ikusten duguna da, Amerikarrak horrela banatu egiten direla, gehien bat kokatu egiten dira Iruñarrian, bai? Eta gero, Tuteran eta bar, baina gehien bat, Iruñarria da, migrazio latinoamerikara normalean, bale, desberdintasunak egon daitezke, oso urbanoa izaten da. Zerraitik, askotan joaten direlako,
zerbitzutara, emakumeak direlako, zerbitzuta lan egitea, etzeta lan egiteko. Non pilatzen dira lanbide horiek gehien bat? Ingurune, hiri inguruneetan. Eta afrikarrak eta magrebtarrak normalean pisu handiago izaten dute, bai, eremu, lehen sektoreko eremuetan, baina baita ere, eta hori da, azken urtetan, ematen arien aldaketa bat, ikusten ari gara zelan, afrikarrak gero eta gehiago lan egiten ari direla industrian. Industrian sektorean. Arratia, Durangaldean, eta bar, eta horrik usiko dugu, jende asko gero eta gehiago industria. Ez Mercedeseko fabrikan kotxe elektrikoak montatzen. Ez. Aian altzairu gintzako fabrika batean oso lan gogorrak egiten. Hau da, industrian ingenieriak daude, lan egiten, oso teknologia, baina bai, gero badago, beste industria bat, ez dela in teknologikoa, eta lan indarra behar duen, bai, eta hor, Afrika arrasko gero eta gehiago lan egiten ari dira. Bueno, Amerikarrak horrela banatzen dira lurraldean, eta Afrikarrak horrela banatzen dira lurraldean. Ez dute ekarri, zetik ez duten berarik izan, baina interesgarri izango litzateke ikustea euskararen geografiak eta geografia hauek. Guztut, egin beharreko zerratik. Hizkuntza politiko bakar eta homogeneo bat, ba, datuek gutxien ez esaten dizutena da, errealitate noski egon behar duela planteamendu orokor bat, baina gero lurralde da jisten dugunean, errealitateak anitzak eta desberdinak izaten dira askotan. Bale, gure orain arte begiratu dugun izan dira migrazio dinamika, lurraldea, bueno, eta nolakoak dira, nolakoa da komunitatea bau. Ba, bueno, denik eta egin demografikoa, eta hemen aldaketa asko. Bai, hemen ikusten duguna da, 2003an zaukaten biztanleria piramidea eta 2023an. Hemen ikusten duguna gehien bat da, 2003an badago elementu zentral bat. Eta da, gehienak direla lanera heldua, bai? 25-45 urte bitartean kokatu egiten dira jatorria txerritarreko populazio gehiena. Bai? Horrela izan zen 2023an eta 2023an eta horrela 2023an. Baina ikusten duguna da, ikusten duguna eta gero ikusiko dugu baita ere, badagoela pertsona asko, bai? 25 urterekin edo 30 urterekin etorri zirenak orain dela 20 urte eta orain 50 urte dituztenak. Eta hemen ikusten duguna da, gara, hemen gutxi ikusten ditugu, ez da? Bueno, hau asko handiagoa da. Gara, hemen ikusten dugu hezkuntza sistemak zer euskaldun du dezakeen, bai? Hauek eaeko datuak dira. Hemen datu hauetan ez dira agertzen familia atzerritarretako euskal gazteak. Hemen jaiotakoak, baina bere gurasoak, migratzaileak direnak. Estatistika hauetan ez dira agertzen. Orduan honek trampa pizka bat egiten dugu, zeratik? Euskal Herritarrak direlako, hemen jaioak direlako, gure hezkuntza sisteman, gehienak bere eredua delako, etorkin edo migratzaile gehien matrikulatuta dauden ereduan, EAN izate A eta B ereduak pisu handia daukaten, baina eredu nagusia D eredua da. Baina, klaro, beraien, zein da etxeko hizkuntza? Zeintzu dira etxeko patroi kulturalak, bai? Baloreak, ez dakizera, ez dakinor. Familiak pisu handia dauka, zertik ez dut hau? Familia delako ume hauen sozializazio eremu nagusia. Zer da euskera, zerraitik euskera da beharrezkoa, ez da beharrezkoa, bai argi eta garbi ikusten duguna da, familia migranten artean euskaren aldeko apustua handia dela, gehienak D ereduan daudelako matrikulatuta. Bai? Gero itzein dezakegu, eta ustut ez dela zutu honi buruz itxeingo, zetik ez da gaia, beste aurkezpe bat izango litzateke, segregazioak, hizkuntza eredua, publiko, pribatua, tal, hori da, beste, baina argi dagoena gure hezkuntza sisteman gehienak hor daudela. Baina etorkinen eta migratzaileen zatirik handiena, eta hori parlenderekin gertatzen den bezala, ez dira gure hezkuntza sistematik inoiz pasatuko. Inoiz. Gehienak. Bale, hemen ikusten duguna da, bueno, ba, portxentaia, baita ikusten duguna da, zelan, gero, bueno, gehienak dira,
pues lan adina duena, baina gero eta gehiago nagusiago da. Gure semealabak zaindu dituzten emakume hoiek eta gure aitite eta momak eta gurasoak zaindu dituzten emakume hoiek nork zainduko ditu hemendik 10 urtetara, zetik 77 urte izango dituzte. Gure gizarte bezala uzlarketa hoiek egiten hasi beharko gara. Hasierako ideiagatik ez da lanera datozen pertsona batzuk, bizitza proiektu bat garatzera datozen pertsona batzuk direlako. Bale, ikasketa maila oso ezberdinak ditugu, bale, baitugu batzuk, karo, hemen ikusten duguna da, euneko erenak daukala lehen mailako edo gutxiago ikasketak, euneko 43ak bigarren mailako edo lanezik eta ertainako gradua, bai, eta euneko 23ak dauka bigarren mailako lanezik eta edo hirugarren mailako ikasketa, da. Hiru tarte eta baina ikusten dugu jatorrien artean sekulako desberdintasuna daudela. Claro, hizkuntza bat ikasterakoan zelan irakatsiko dugu hizkuntza, zelan alfabetatuko ditu pues maila daukaten maila edukatiboa kontutan hartu egin beharko da. Guztiok dakigu hori zelan irakasten den, ez ikasi dezaketen ala ez, ikasi dezakete. Baina zelan irakasten da. Ingeniero bati berdin irakatsiko diogu euskara edo lehen mailako ikasketak dituen pertsona bati berdin irakatsiko diogu euskara, ingeniero horrek denbora eta lehen mailako ikasketa dituen horrek denbora berdina izango dute euskara ikasteko, beraien zelan kontratuak izango dituzte. Vale. Okupazioa, pues hemen ikusten duguna da, langabezia tasak eta okupazio portzentaia desberdina direna. Badaukagu tendentzia oso argi bat, latinoamerikarrak dira langabezia tasa gutxiago daukatenak eta afrikarrak handiago daukatena. Zergaitik, gure lan merkatuagatik, gure lan merkatuak eskatzen duen, eta bai, oso ikuspuntu funtzionala da, baina gure lan merkatuak gehien eskatzen duena da, zerbitzuen sektorean, bai, lan egitera datozen pertsonak, eta hor, hizkuntzak, pisu handia dauka. Eta hor, emakumeak pisu handia daukate. Eta ze fluxu dira feminizatuenak? Emakume latinoamerikarrenak. Bale, pizkata azkarra jugunaz, hemen ikusten duguna da, gero eta gehiago lan egiten dutela, enplegua gora egin duela, eta hemen ikusten duguna da baita ere zelan, krisiak daudenean, beraik dira langabeziara jaten direlaenak. Beraik dira langabezira joaten diren lehenak. Eta honek azkenen eragin badauka, eta da, hau da, pobreziaren mantentzen, bueno, pobrezia tasa. Hemen, lan egiten dutenak, ikus prekariok lan egiten dute, lan baldintza txarragoak, eta barret, honek ondorio badauka, eta da, pobrezia struktural bat daukat, egiturazko pobrezia bat jatzen duen kolektibo bat. Berdin dio ekonomia zelan dagoen, 2008an oraindik ez egoen krisiaren eragina, 128 bateko langabezia zegoen. Pobrezia hogeita sei bat pobrezian bizi zen. 2020an 137, aurreko krisian 133. Eta orain lan asko dagoena tal, incluso ekonomia oso ondo joaten denean 124 pobrezian bizi. Denbora. Bueno, eta nahi susten dio etorkin bat etorkin izateari. Hora, egin behar diogun, gure buruari egin behar diogun galdera bat. Ba, segurazki, etorkin batek esan gizu, inoiz ez diola utziko etorkin izateari. Pertsona hori, inkluso, arrazializatua bada, berdin dio Mohamed hemen jaiotzea ataungo izatea eta euskaraz hitzagetea galdetuko ditu. Eta nongoa, zara, ataungoa naz, bai, baina nongoa. Eta Mohamed ataungoa izango da. Hor da, gutasun hori, beraiek eta gu hori, zelan eraikitzen dugu. Bueno, baina ikusten duguna da, ja, migrazioa eta etorkin, migrazioa, anistazun hau, gure realitatea, da, hemen ikusten duguna da, euneko gehiak, daramala,
Hau dira, EPOE inkestako datuak, gaur Eusko Jaurlaritzak publikoki aurkeztuko dituzuena, hau web orrialdetik topatu ditzazkezua, da, atzerritarra egiten zain inkesta bet EAN, ale? 2023ko datuak dira, bai? Euneko gehiak, 20 urte baino gehiago dara matxamen bizitzen. Agian, 25 urtekin etorri izan, eta orain 45 urte ditu. Euneko eta lauak, 15 eta 19 urte bitartean, eta euneko 17ak, 10 eta 14 urte bitartean. Orduan, hemen ikusten duguna baita ere, harrera jardunaldiak ditugu, baina ez da bakarrik harrera. Hau da, gu, etorkinen kolektibo oso horren barruan, baitugu batzuk ja, beraien, kakotzen artean integrazio prozesua aspaldi egin zutenak. Ja, bertakoa direnak, beste jatorri batzuetakoa, lan egiten dute, bere seme alabak eskolara eramaten dituzte, futbol taldeetan parte hartzen dute, horietariko askoren seme alabak unibertsitatean ditugu, unibertsitatean ditugu, eta horietariko asko euskaraz ikasten, horiekin egingo dugun lanketa, edo horiekin egin beharreko euskalduntze lanketa, orain dela bi urte etorritako 6,9 horrekin egin beharreko berdina da? Hau da, errealitatea, hau da, etorkinen kolektibo horren barruan, bai, kolektibo horren barruan, errealitate oso desberdinak, ditugu. Eta hemen ikusten, vale. Bueno. Euskara. Epoekin gestena galdetzen euskaragatik galdetzen du. Eta hemen ditugu 18 urte urteko eta gehiagoko atzerritar jatorriko biztanak euskara jakintza mailaren eta jatorri eremuaren arabera. Euneko 46ak dio tutik ez dakiela. Euneko 35 batek dio hitz batzuk ulertzen dituela. Euneko 12,1 batek dio, hau 2023ko datuak dira, zeo zer ulertzen duela. Eta euneko 6,7 ondo edo ondo ulertzen duela. Zelan baloratu itzazkegu datu hauek? Ba, bueno, honen inguan asko hausnartu beharko litzateke. Oso modu negatiboan begiratu esakegu, edo oso modu, edo modu positiboago batean begiratu esakegu. Hitz batzu jakitea, zeo zer da. Zeo zer ulertzen duena, agian belarri prest bat izan daiteke. Eta argi dago ondo ulertzen duena gutxiago direla. Baina, ikusten duguna baita ere da, desberdintasunak ematen direla jatorrien arabera. Bai? Eta ikusten dugula zelan, zeo zer ulertzen duten hoien artean, Bolivia, Kolombia, Ekuador, Peru, bai? Brasil, Venezuela, Dominikar, Errepublika, zerbitzuetan lan egiten duen jendea, euskal gizartearekin harreman handiak dituztenak, interakzioak ezagutza sortzen du, eta hor badago espazio bat. Baita ere hemen begiatu beharko genuke, bai, datu hauek zelan desberdintzen diren demoraren arabera, zenbat demora daramazun EAen bizitzen eta zein den jakintza maila, analisi guztiek egin daitezke. Bai? Eta ze beste hizkuntzen, goazen, vale, euskara, parkatu, ba, ezke Euskal Herrian ja hizkuntza asko hitz egiten dira, ba, 54.000 pertsona ingelesa hitz egiten dute, 23.000 pertsona arabera, 23.000 pertsona frantsesa, beste hizkuntza bat, beste 23.000, tal. Administrazio linguistikoari ere bai ni dut erreparatu egin behar digula. Ziti beti gabiltza, jatorrezko hizkuntza, gaztelar eta euskara. Bueno, hau ustut baita ere kontutan izan behar dugula. Eta bukatzeko. Hausnarketa batzuk, bai? Eta hausnarketa batzuk datuetan oinarrituta, eta beste, bueno, pues, honi buelta asko eman dizkio alako azken aldian, eta netzako garrantzitsua diren, eta ez tabaiarako ekartzeituan elementu batzu dira. Lehenik eta behin,
migraziotik eratorritako aniztasuna egiturazkoa da. Eta gainera, ezke migrazioa euskaran duen eragina da faktore exogeno bada. Migrazioa, proiektzioak da, migrazioak etortzen, igotzen jarraituko dute. Eta hori da errealitatea. Euskarak badauka beste erronka handi bat, eta zein da teknologiak, pantailak, zenbat pantailak, hori beste faktore exogeno bada. Ba, migrazioa, faktore exogeno bada, ezin dugu kontrolatu. Gainera, are gutxiago, estaturik gabeko nazio gutxitu bat garelako, eta ez daukagulako migrazio politikak egiteko inolako kompetentziarik, ez almenik, ez? Inkluso, eguzkik esan duen bezala, zer bat, nor bat txerritarra gure herrian, ez? Hor duan, migrazioak egoten jarrituko dute, igotzen jarrituko dute, eta gainera, ezke ja, euskal herriaren eta euskal gizarte da jendertearen egiturazko beste zaugarri bat da. Atango Mohamed euskal herritar bat da. Bai? Eta uz dut batzutan segregazioagatik eta ditugun daukagunen nahasketa maila basuagoatik batzutan agian horretaz ez gara konturatzen. Eta uz dut hori barneratzea garrantzitsua dela. Gero, askotariko errealitateak ditugu, etorkinak eta euskal herritar berriak, hor desberdintasun bat egin dut, eta hor ba, kursibaz jarri duz, erraitik, hemen hogeita bost urte daraman pertsona bat, jarritu beharko dugu esaten etorkina dela? Ba, gian horri baita ere buelta bat, eta hor, askotariko errealitateak ematen dira, bai, kolektuaren barruan. Gero, hezkuntza sistemari buruz asko eztabaidatu da. Hezkuntza legea, eredua, tal, baina gehienak, bai, migratzaile datorkin gehienak ez dira hezkuntza sistemati pasatuko. Orduan, beste garai batzuetan egin izan den bezala, ez? Alfabetatze prozesuak, eskualduntze prozesuak eta bar. Ba, zer egingo dugu helduekin, netzako hor dago gako nagusienetariko bat. Eta gero, gizarte homogeneo bat euskalduntzeko politika eta metodologiek, homogeneo bat, eta ere, kakotzen artean, ba, emigrazioa bueldu aurretik, euskal gizartea anitza zen. Bai, beste emigrazio prozesu batzuk eman direneko, gainera horren inguruan ustut gero itxeingo badago aurkezpen bat, bai, baina, bueno, gehien bat, asko simplifikatuz, bi komunitate gon litezken, ez, anistazun horretan, Euskal Herritarrak eta Espainiatik etorritako jendeak. Euskaldunak eta euskara bere hizkuntza ama hizkuntza zaukaten pertsonak eta ba gaztelera bere ama hizkuntza zaukaten pertsonak eta hor ba bueno, hor eman ziren kontzentzu batzuk, legeri batzuk osatu ziren, eginda euskalduntze prozesu bat. Baina eske orain daukagun anistasun maila oso handia da. Ez ditugu bizkuntza, ez ditugu bi ama hizkuntza. Piloa ditugu. Jatorri ezberdinak ditugu, egoera sozial ezberdinak ditugu, egoera administratiboa ditugu, orduan horrek, gizarte homogeneo bat euskalduntzeko politika eta metodologiek ez dute balio gizartean hitz bat euskalduntzeko. Horrek ez duzen nahi eta bandatorri esan duzunarekin, orain arte egin duguna, bota behar dugunik eta zerbait berria zerotik ere eki behar dugunik, ez. Baina argi dago, netzako euskalduntzeak eta euskara integrazio eta inklusio itxagaiago gustatzen zait. Euskara, inklusio, elementu izango baldin bada, metodologia eta politika berriak behar ditu. Eta gainera, nik argi daukat, euskara bai dela inklusiorako erramienta bat. Oso argi daukat. Baina metodologiak eta politika berriak behar ditu. De eredua, gaur egungo de eredua, dibes ez da horrein dela 25 urtetako de eredua. Geletan daukagun errealitatea era bat aldatu delako. Horrek esan nahi du euskara gutxiago behar dela? Ez. Euskara gutxiago ez da behar, baina euskara beste modu batean irakatsi egin beharko litzateke. Euskara eta inmigrazioa. Euskara horre egonda bai demolinguistika dago, migrazio mugimenduak euskaran daukatean eragina, baina migrazioa ez da, netzako ez da arazo bat. Euskararentzako, arazo bat euskararentzako,
Eta euskara ez da arazo bat etorkinen inklusiorako. Erronka bada. Esan duana, faktore exogeno bada. Eta hau duzu garrantzitsua dela terminologiak markoa baldintzatzen duelako. Eta azken aldian sentsazioa daukat, behin eta berriro euskara arazo bezala identifikatzen ari delako eremu eta esparru askoetan. Euskara arazo, euskara oztopo, euskara arazo, euskara oztopo. Eta horrek marko mental bat sortzen du. Zergaitik? Ba, euskara arazo, oztopo eta diskriminazioarekin lotzen duten diskurtzoek, bai, hizkuntza gutxitu batek bizirauteko behar duen adostasun sozialaren kontra duelako. Eta hemen dago motivazio linguistikoarena. Eta bukatzen noa, Euskal Herrian, irurogeita hamargarren amarkadan etorri zen Espainiar migratzaile asko, 80. amarkadan bere semealabak A ereduan matrikulatu egin zituzten. Euskarak ez zuelako ezertarako balio. Ustut hori askok bizi izan dugula. Gure gizartean, garai horretan sortu ziren adostasun eta sentsibilizazioen gatik, horietariko A ereduan ezitu ziren semealabak, bai, gaur egun bere semealabak D eredura eramaten dituzte. Eta hor, sentsibilizazio, hor egon behar du, sentsibilizazio sozial potente bat. Eta migrazioa ez denez zerbait funtzionala bezala baizik, eta zerbait gehiago denez, euskara ez du izan behar zerbait funtzionala. Ez, euskara zertarako, bueno, gero Eusko Jaurlaritzan lan bat izateko. Ez, zerbait gehiago izan behar du. Zeti, bakarrik baldin bada, bakarrik saltzen bat dugu euskara, gero erraminta bat izateko, enplegu publiko bat izateko, ez dugu lortuko. Baina, argi dagoena da, euskara ezin dela diskurtso hauekin lotu. Eta zoritzarrez, uste dut, hor badaudela gaur egun agente batzuk, hori politikoki, gero eta gehiago indartzen zaitzen ari direna, baita ez bakarri Nafarroan, baizik baita ere euskadin ere. Eta gero uste dut euskalduntzeak, migratzaileen egoera kontutan izango duen politika, programa eta bitarteko eta laguntza eta metodologiak berdituela. 12 ordu lan egiten duen Hondurasko emakume bat umeak zaintzen, etxe batean umeak zaintzen ditu goizean, eskolara eramaten ditu, ondoren beste etxe batera doa garbitzera, eta arratsaldean pertsona nagusi bat zaintzera doa, noiz ikasiko du euskara? Euskara ikastea exigitu gagotzen artean, eskatu dio zaiokegu? Hau da, eta da netzako galdera, zelan euskaldundu zaugarritasunetik. Zaiti, zaugarritasunari buruz hitz egiten dugunean, nor ikasten du euskara? Demora eta baliabideak dituena. Eta horren ez dut itxingo baliabide ekonomikoa buruz. Zaiti, baliabide ekonomikoak hor egon daitezke laguntza ekonomikoak, hor egon daitezke bekak, hor egon daitezke gauza asko. Baina denbora, nondik ateratzen da denbora? Hora, netzako, heldu hauek euskaldundu nahi baldin batu, eta euskalduntzea ez du esan nahi bapatean euskalistunak izango direnik. Netzako euskalduntzea esan nahi du, agian euskara ulertzea, eta betere argizatea euskara garrantzitsua dela beraien zenea labentzako eta euskal herrian bizitzeko. Baina netzako galdera nagusia da, nola euskaldundu zaugarritasunetik. Ezkerrik asko. Kaixo egunon, ni galdera bat arkaitzen zat, kuriositatea sortu zaitelako estatistikak eta ikusterakoan. Persona batek, migratu duen persona batek nazionalitate espainola lortzen duen momentuan, estatistika hauetatik ateratzen daia? Horregatik erabiltzen dugu jatorria. Ez dugu ikuspegin da aspaldi ez dugu nazionalitatea erabiltzen. Ez da izeteketatik desagertu egiten delako. Horregatik erabiltzen dugu jatorria. Hala ere, hau gero eta konplezua goda, zati badago nazionalitatea, hau da, badago gazte asko, nahiz eta hemen jaio, atzerritar nazionalitatea daukatela. Horre dagoen legeria daukan elementu baten gatik, eta asko gertatzen da, magrebtarren artean. Baina, bueno, ikuspuntu makro batetatik, honena da, jatorri erabiltzea,
eta incluso onena izango litzateke aztertzea gurasoen jatorria kontutan hartuta baita ere, gehien bat ba, gazteen analiziak eta gazte eta urtzaren analiziak egiteko. Interesgarria izango litzatekela gurik ekretetan nazio estatuarien izango nuke bizioa gainditzea. Daude 180 estatu nazioak mundua, zemia kultura, eta gure artean aipatu duzu Ekuador eta Bolivia, oso interesgarria direla estatu moduan dira plurinazionalak, interkulturalak eta multilingueak. Zan nahi dut, gaztelarekin batera, Ekuadorren kitxua eta xuarra dira ofizialak eta Bolivian aimara kitxua eta daka horrelako jentea eta indigenen kasuan aipatzeagatik gainera dakate legedi berezia. Espainiak sinatu egin du dakate nazioarteko herri indigenen deklarazioa eta importanteagoa dela konbentzio bat. Eta horrek suposatzen du direla oso talde berezia. Ez dute aktibatu, baina eurek horrelako jenteak beste jarre bat daka euskararekiko. Gerta daiteke berdina afrikarrekin. Orduan, interesgarria da jakitea euren jatorrizko herrietan nola bizi duten gaur arazo hauek. Ze askotan automatismo kolonialak eurek ere martxan jartzen dituzte. Adibidea, esaten dugunean, gu ere indigena gara euskaldunak edo afrikarrekin ez erabili eta esan tribu bat garela. Orduan, guztia interesgarri izango litzateke benetan haratago joan badugu. Bai, eskerrik asko. Opa, nik eskertu eguzki azterketen gainean egin duen reflexioa, zen dute nola ziburutar bat hemen atzerritar jotzen duen eta irundar bat iparraldean ere atzerritar jotzen den. Uste dut oso importantea dela, harrigarria da nola oraindik ere gure erakundeek horrela tratatzen dituzten iparraldekoak, adibidez, harrigarria da, eta gainera hizkuntzarik egozkiolarik dizkurate bada. Eta eskerrik asko. Hor uste dut elementu klabea dela azterketa horiek egiterako orduan erreferentzia gisa komunitate linguistiko hartzea. Eta pertinentea soziolinguistikoki hori da. Ez estatu nazioak finkatzen dituzten, ematen dituzten markoak, bai? Atzerritartasuna adiez, definitzerako orduan hori estatuaren kompetentzia da, bai? Guk ez daukagu zer eginik eta zer esanik maila horretan. Zer gertatzen da lehen Arkaitzek esaten zuen, egia da hegoaldetik ikusita datuak ez direla estatistikoki signifikatiboak. Baina ez da iparraldearen kasuan. Kasu Hendaian baldin badauzkazu 8.000 biztanle, 18.000 biztanleen inguruan hor ja ia erdia da, biztanleriaren erdia da, eta hor bai dela estadistikoki signifikatiboa. Eta ez bakarrik estadistikoki signifikatiboa dela, bezik eta horrek gero hirian aurrera ematen den bizitzan eta praktika linguistikoetan eragin zuzena dauka. Eta askira ikustea Hendaiako herri batean adibidez, matrikulazioei dagokionez, irakaskuntza elebidunari dagokionez, ba, matrikulak asko hazi dira, eta hori maila batean lotuta dago, Gipuzkoatik datozen ba, pertsona asko direlako. Beraz, iruditzen zaitu elementu hori funtsezkoa dela, eta nik bat nator Arkaitzek esan duenarekin, ordua da, Euskal Herria erreferentzia gisa hartuko duen esparru bat aintzat hartzea estatistika ofizialak osatzerako orduan. Ni gaindegiako zuzendaritzako kidea naiz, eta gaindegiak aspaldiko urteetan izugarrizko zailtasunak ugan ditu finantzamentuak lortu alizateko, eta zen erakunde bakarra zeinek Euskal Herri mailako estatistikak eskaintzen zituen. Ba, ikusi da zanako sustengo txikia izan duen instituzio espainien partetik, eta zanako arazo dituen. Zer gertatzen da, horrek marko bat finkatzen du, terminoak aipatzen zituen Arkaitzek, baina estatistikak ere marko mental eta intelektual bat ere osatzen dute. Eta hori eduki ezean gaude beste batzuk finkatutako marko batzuen pean eta horren araberako planteamentuak eta ikuspegiak ditugu. Eta horrek dakar besteak beste Euskal Herria irudikatzerako orduan nik esango nuke atzera pausoak ematen ari gerela. Alegia, Euskal Herritar gisa dago sinezdun asko eta praktikante gutxi. Eta paradogikoa da, lehen komentatzen egon gera, gaur egun Europar eraikuntza garatu da, mugak desagertu dira,
alde batetik bestera lan egitera edo ikastera joatea inoiz ez da inerreza izan, komunikazioa eta komunikabideak eta kulturari heltzeko inoiz ez da inbeste errestasunik izan. Eta une berean inoiz ez da hainbesteko jakinmin gutxik izan eta ezagutza falta izan. Nik ikusten dut, aste erdia egualdean eta aste erdia iparraldean pasatzen dut. Eta harritzen hauena da, gaur egun Ego Euskal Herrian dagoen ezagutza maila apala iparraldearekiko. Hobeto ezagutzen dute Estatu Batuetan gertatzen dena, edo Parisen gertatzen dena, iparraldean gertatzen dena, baino. Eta lehenengo gara, hizkuntzei buruz hitz egiten, eta bat nator arkaitzek esan duenarekin. Euskal Herrialdeetan hiru hizkuntza nagusi daude. Euskera, espainola eta frantsesa. Frankismo garaian, nire aita tolosarra zan, eta nire ama eibartarra. Da. Frankismo garaian, atzerriko lehen hizkuntza frantsesa zan. Horrek esan nahi du, 50 urtetik gorako jendeak frantsesa ikasi duela edo ulertzen duela. Eta orduan, bertako pentsamendua, aktualitatea jarraitzeko ahalmena zeukala. Horti berakoak, ia dena, anglofonoak dira. Gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan, lehen eta bigarren mailan, ikasten den lehen atzerriko hizkuntza ingelesa da. Eneko 95 eta frantsesa soilik eneko 3 ikasten du. Ez luke logika bat izango Irunen, Hondarribin, Donostin bizi den aur batek eta pertsona batek frantsesa jakitea? Ez dut esaten ingelesa ikasi beharreztenik. Esaten dut, ba bueno, Euskal Lurralden hizkuntzak zeintzuk diren aintzat hartuta, ba politika publikoen ikuspuntutik ere zentzua edukiko luke hori egiteak. Nik parte hartu bilera batzutan non Euskal Herritarrak mugen bi aldetatik batu eta nola ez zuten euskeraz hitz egiten eta batak nola bestearen hizkuntza, alegia espainola edo frantsesa menperatzen ez duten ingelesez ari ziren. Eta esaten duzu, hor ja, gauza da, ez doan aber bezala. Eta hori da, administrazio publikoari dagokion ardura bat maila handi bat. Ez horiek, noski. Baina hori ere bai. Bueno, 10 minutu esan du kenduko dizkiogula kafeari, eta kendu dizkiogu, orduan orain izango dugu parada elkarren artean izketan segitzeko.